ilusio handiz, heltzen diot gaurko prentzaurreko honi, Amorebi eta Etxanon lehen aldiz ospatuko dugun lankidetza astearen berri emateko. Urriaren 1-tik 6 ospatuko dugu eta helburu nagusia da elkartasuna sustatzea eta udalerri gisa nazioarteko lankidetzaren balioekin dugun konpromisua indartzea. Hala, datorren asteartetik hasita, elkarlanaren eta elkar babesaren inguruan hausnartuko dugu, bai herri moduan eta baita gure mugetatik kanpo be. Argi dugu lankidetza mundu zuzen eta bidezkoagoa eraikitzeko funtsezko tresna dela. Eta Amorebi eta Etxanon, aldaketa horren parte izan nahi dugu. Barrura ez ezik, kanpora, errealitate ahulenetara ere, proiektatu nahi dugu. Eta bide horretan, lankidetzaren asteak pertsonen ongizatea hobetzeko dugun konpromisoarekin bat egiten du. Izan udalerrikoak, izan udalerretik kanpo bizi direnak be. Lankidetza asterako antolatutako egitarauak, ondoren Soniak azalduko dizuena, dokumentalak, mai inguruak edota martxa solidarioa jasotzen ditu besteak beste. Pentsatzera, hitz egitera eta hausnartzera gonbidatzen gaituzten ekimenak dira. Afrika, Latinoamerika edota munduko beste hainbat lekutan burutzen diren lankidetza proiektuak balioan jarri, ikusarazi eta ezagutarazteko. Izan ere, proiektu hauek jasotzen dituztenentzat ez ezik, guztientzat dira garrantzitsuak. Elkartasunak mugak ez dituela gogorarazten baitigute. Amorebi eta Etxanoko udalak lankidetza eta elkartasunaren aldeko apustu eta konpromiso irmoa du. Herri txiki batek mundua aldatzeko prozesuan eragin handia izan dezakeela erakutsi nahi dugu. Eta horretarako, pertsona guztientzako etorkizun hobea bilatzen duten ekimenak babesten eta bultzatzen jarraituko dugu. Aste hau, elkarrekin egingo dugun bide baten hasiera baino ez da. Inor atzean ez usteko asmo sendoarekin. Amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkiet Amorebi eta Etxanoko lankidetzaren astearekin bat egin eta aktiboki parte hartuko duten elkarte, erakunde, eragile zein pertsona bolondrez guztiei. Beren laneka ezina eta proiektu solidarioei eskaintzen dien dedikazioa lankidetza hitzak duen esanahiaren adibide garbiena dira. Eta Amorebi eta Etxano udalerri solidario, kontziente eta konprometitua egiten dute. Guztiagaitik esker mila. Eta bereziki Sonia Kabezari berak antolatu dabelako eta lidergoa berak izan dabelako proiektu honetan eta garrantzitsua da zornotzarako. Orain Soniari pasatuko diotitza, antolatutako ekintzen zehetasunak konta ditzan. Eskerrik asko. Ainoak esan dauen moduen, guztiz pozgarria da gaurkoan Amorebi eta Etxanoko lehen lankidetza astearen berri ematea. Urriaren 1-tik 6 bitartean ospatuko dugu munduan jirabiran, lelopean eta herritarren artean lankidetza eta solidaritatea bezalako balioak sustatu nahi genituzke. Horretarako, herriko zein nazioarte mailako elkarte zein erakundek egiten duten lan hori ezagutzera emanez. Egitarauko lehen ekintza urriaren 2 izango da, Insumisas dokumentalaren proiekzioarekin. Dokumental honek Mendebaldeko Saharako lurraldeetan emakumeak jasandako indarkeria salatzen ditu. Ondoren, solasaldi bat egingo da dokumentalean aurkezten diren ideietan sakontzeko eta jarraian mai ingurua. Munduaz Blai, Derandein, Euleuk eta Edukaz bezalako erakundeak parte hartuko dute. Urriaren 3 El Salvadorreko borroka sozialera bideratuko dugu. Eta ikusiko dugu film labur bat tituloa dela Aquí se hace la lucha. Ondoren, beste mai inguru bat egingo da. Euskal Fondoa, Asol, Carmelitas Descalzos Solidarios eta Kidenda bezalako entitateekin. Urriaren 4 Kristina Berazainek idatzitako Sahara erresistentzian dagoen herria liburuaren aurkezpenarekin jarraituko dugu. Eguna, Sahara kantari kontzertu solidarioarekin amaituko da. Herri honen egoera hausnartzen dugun bitartean musikaz gozatzeko aukera emango digu. Amaitzeko urriaren 6 Domeka, Derandein elkarteak antolatutako 7 kilometro martxarekin amaituko dugu lankidetza astea. Elkartasunari keinu bat eginez. Eta modu laburrean bada ere, nik ere aukera hau aprobetxatu nahi dut ekintza
egitaraua ahalbideratu duten erakundei elkarte eta pertsona guztiei eskarrak emateko ere. Ainhoaren hitzak berresteko, udaletik lanean jarraituko dugu elkartasuna sustatzeko eta erronka globalarekin konprometitako udalerria eraikitzeko. Ziur nago astea berazgarria izango dela guztiontzat eta antolatutako jardueretan aktiboki parte hartzera gonbidatzen zaituet. Eskerrik asko guztioi eta goza dezagun lankidetza aste honetaz. Pues a mí me encantaría. A mí me encantaría porque así, las entidades estas que aparecen, pues como Derandein, Euleak, Munduaz Blai, yo la verdad es que no las conocía hasta llegar al ayuntamiento y lo que queremos es darles visibilidad. Y si puede ser que todos los años hagamos una semanita de estas, pues sería fenomenal. Derandein lleva bastantes años ya haciendo la marcha y sería unir las otras a la iniciativa de ellos. Ahí va a haber una erakusketa, una exposición, y en esa exposición van a aparecer unos paneles en los que se explica dónde se invierte, qué hacen con el dinero las asociaciones. Así la gente pues sabe lo que se hace con el dinero que es del pueblo, ¿no? Bueno, son organizaciones a las que Amorebieta subvenciona. Yo creo que todas tienen alguien que es parte de Amorebieta.